Gasteizen izan da gaur Nahiaren bira. Gure herriaren etorkizuna orain irudikatzen duen aurra da Nahia, eta maite dugun araba eraikitzeko herritarren ametsak, ilusioak eta nahiak biltzen segitzen du Euskal Herrian barrena. AHT geldituko duen gobernua da gure Nahia. Inguru giroa zainduko duen herria da gure Nahia. Euskara gero eta gehiago entzungo den Gasteiz da gure Nahia. Guztiontzako etxe bizitza bermatuko duen hiria da gure Nahia. Ustelkeriari gabeko herria da gure Nahia. Zaharren zaintza duina bermatuko duen herria da gure Nahia. Eta aurrekin jolasteko parke estali gehiago izango dituen hiria da gure Nahia.